Konta idazu, haizeak esaten duena, aitona kanta idazu, txoritxoen kantu alaia, mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni, aitona, ni beti izango naiz zurekin. Mamua. Rottenmeier andereñoa? Zer da? Mamua da. Mamua! Bai, sarerako atea zabalik zegoen eta zuriz jantzitako irudi bat ikusi dut. Zer diozu ordea? Eskaileratan gora igo da. Zer gehiago ikusi duzu? Eskaileratan gora igo eta desagertu eginda. Jainko maitea, eta Augustia Seseman jauna kanpoan dela gertatzea ere. Idatzi nion etortzeko. Rottenmeier andereñoa zagertatzen da. Ezer ez, ez da ezer. Zatoz, Sebastian. Bai, Rottenmeier andereñoa. Zer duzu? Ezin duzu lo egin. Oiuak entzun ditut gertatu da. Zure irudipenak dira, ez du inorko jurik egin. Oiuak entzun ditut ziur nago. Ara, Clara, Sebastianek eta Johanek zera ikusi dute. Izugarria da. Zer, Rottenmeier andereñoa? Etxe hau zorginduta dago, zorginduta. Sebastianek eta Johanek mamu bat ikusi dute. Mamu bat? Non ikusi dute? Clara, lasai zaitez, harren eskatzen dizut, mamua joan da, benetan. Berriz etorriko da, beldurrak nago. Lasai, Sebastian zurekin geldituko da, eta ez kezkatu. Rottenmeier andereñoa, idatzi aitari etortzeko. Esaiozu ahalik eta lasterren itzultzeko. Konforme. Tira, hementxenako. Ongi etorri, jauna. Clara! Eskerrak etorri zaren. Oso itxura ona duzu, Rottenmeier andereñoak ikaratuta zeundela zioen. Ze txorakeria da hori. Ez da txorakeria aita, mamuari esker etorri zara etxera. Oso pozik nago etorri Tira, zarela. kontaidazu. Heidi, zer moduz? Oso ondo mila eskerretazu. Zurbil xamar zaude eta argaltxeago, zer duzu? Mamuaren beldur zara zu ere? Ni ez? Neska ausarta. Seseman jauna. Oraintxe noa. Tira, hementxe naukazu alabatxo. Orain ez duzu beldurrik izango, Pozik zaude? Bai. Zu ere pozik, Heidi? Txantxa? Ez da pentsatu ere ez eman jauna. Gure txantxa izan balitz, ezken izun idatziko lehen etxeratzeko. Ondotxo dakigu denok ere, oso lanpetuta zabiltzala.
Barkaidazue. Johan, zoaz lehenbailen medikuaren bila bere etxera, mesedez. Zuek diozuena, egia bada, zientzialari baten laguntza beharko dut guzti hau argitzeko. Aurrera, Hans. Kaixo, mediku jauna. Kaixo, Clara, asko zobeto ikusten zaitut. Sendagilearen eta bion artean harrapatuko dugu mamua gaur gauean. Ziur. Kaixo, Heidi, zer moduz? Ondo eta zu? Aurpegi hobea zenuen joan den egunean oso zurbil zaude? Oso gutxi jaten du aspaldi honetan. Gaizki iruditzen zaitpa. Hitz egingo dugu ni joan baino lehen, zer duzun jakin nahi dut. Ez kezkatu oso ondo nago. Zerbitzarien txantxa ez bada, orduan lapurren bat izango da. Lapurren bat? Ordua da. Etxean nago. Aitona. Aitona. Lambro. Aitona, otzotzak ditut oinak. Nor da, Bilor? Nor da? Heidi, zer zabiltza hor kanpoan? Ixo, seseman, utzi dazun niri arduratzen. Ez izan beldurrik, Heidi. Zatoz, goazen zure gelara. Zatoz. Ez izan beldurrik, txiki. Nik hitz egingo dut berarekin, seseman. Tira, orain lasai zaitez. Nora joan nahi zenuen gau beranduan. Ez dakit nora nindoan, jauna. Enuen ies egin nahi. Badakit. Ametxetan hariko zinen ziur asko. Bai, ametxetan jarduten dut gauero. Eta ze amesten duzu, kontaidazu zehatz mehatz. Gauza bera beti. Aitonaren etxolan nago. Izeien kantua entzuten eta izeak nola mugitzen dituen adarrak ikusten. Zerua izarrez josita, oso polita dena. Konprenitzen dut. Orduan esnatu egiten naiz eta Frankfurten nagoela konturatzen naiz.
Eta izaten duzu minik, buruan edo bizkarrean? Ez, baina hemen zama astun bat banu bezala sumatzen dut oso astuna. Eta sentitzen duzu ondo ezik edo? Ez, baina zama astun horrek negar handia ematen dit. Noski. Eta negar egiten duzu alakoetan? Ez, ezin dut egin. Rottenmeier andereñoak ez dituzten. Oh, negarrari eusten diozu beraz. Esan, Heidi, gustatzen zaizu Frankfurten bizitzea? Bai, Non bizi da zure aitona? Alpetako etxolan. Ara itzuli nahi duzu? Gelditu beharra dut, Klarak behar nau. Oso txintxoa zara, Heidi. Egizu negar egizu, horreko egingo dizu. Ze gertatzen da, Hans? Lo ibiltaria da? Ez da hori zehazki, ezin du horrela jarraitu, etxe mina du. Etxe mina, jakina da. Oh, gaixoa, kanpo zabalean bizitzen ohituta eta papatean hemen nire etxean giltzapetua. Ze aholkatzen didazu, edo zer gauza egingo dut neskatilari bizipoza berriro emateko. Orduan mendira eraman beharko duzu. Aitonaren gana itzuli, horixe du Heidi kamets bakarra. Horixe da modu bakarra. Ezinezkoa da, nola eramango dut pa mendira dagoen egoeran, ezin dut hori egin! Aurrena indar berritu beharra dauka, sendatu bezain laster eramango dut bere etxera. Pentsazazu ondo, mesedez. Ez dago Heidiren etxemina sendatuko duen botikarik. Mendira itzuli behar du, hango haize freskoa arnastu. Bestela larri gaixotuko da, eta hori gertatuko balitz, zeu izango zeinateke erantzule bakarra. Arrazoi duzu bai, zeuk esana egingo dut. Bai, aurrera! Rottenmeier andereñoa neu naiz. Zezeman jauna? Andereño, bidaia bat prestatu behar duzu. Bazoaz dagoeneko, horren laster. Ez, Heidi doa. Bera zen etxe ontako mamua. Heidi! Adelaida bera zen mamua? Bai, bera. Orduan, beste bihurrikeria bat besterik ez da izan. Ez, Andrea, Heidi loibiltaria da. Lo ibiltaria. Edo alako zerbait, alpetara itzuli behar du lehenbailen, horixe da honen aberarentzat eta. Etzenuke bidali behar. Zergatik ez? Klarak izugarri maite duta, oso triste geldituko da alde egiten badu. Noizbait joango dela pentsatzeuntzak gaixotu egiten du. Baliteke, baina... Adelaidak mendiak aipatzen dituen bakoitzean Klara nahi gabetu egiten da. Ez du inondik ere Adelaida joan dadin nahi. Horregatixe debekatu nion Adelaidari mendiak aipatzea, baita badiren gogoratzea ere. Zer diozu? Nolatan izan zara horren ankerran eska gaixoarekin? Nik zure alaba besterik ez dut gogoan. Zure erruz dago Heidi gaixorik, Andereño! Zezeman jauna. Deitu jozu lehenbailen izebari. Heidi gaixoa. Benetan sentitzen dut, txiki. Ez eman jauna. Oh, esnatu egin zaitut. Orain entzuidazu ondo, Heidi. Berri onak ditut zuretzat alpeetara itzuliko zara. Zer? Mendira itzuliko zara? Mendira? Bai, bidaia prestatuko dugu. Orduan, aitona pelota mona ikusiko ditut? Bai, jakina. Denak ikusiko dituzu aurki. Etxera jango naiz!
Ezin duzula, zergatik ez? Ezin ez mendira joan, hemen gelditu behar dut. Baina zergatik ez? Clara... Clara oso triste egongo da ni gabe. Heidi, horren beste maite duzu? Mil esker txiki. Zoaz lasai. Clara ez da inoiz gehiago triste sentituko, neuk agintzen dizut. Benetan? Benetan. Aurrerantzean beti bere ondoan egoten saiatuko naiz. Zure maitasunari esker, Clarak zoriona ezagutu du. Pozik joan zaitezke zure etxera, Heidi. Bai. Baina... Zaude lasai. Clara konprenituko du. Ez dut Heidi joatea nahi. Clara. Zergatik ezin da hemen sendatu, aitatxo favorez. Clara, ezin dugu hemen eduki. Okerrago jarriko da gaixoa. Etxera itzuli behar du bizipoza berreskuratzeko. Orduan, joan egingo da. Clara. Eta ez da gehiago itzuliko, inoiz ez. Favorez, Clara, ulertzazu. Iriko bizimoduak ez dio hon egiten. Askoz ere zoriontsuago izango da mendian. Baina ez dut gehiago ikusiko, aitatxo. Clara gaixoa, benetan maite baduzu, joaten utzi behar diozu, bere onerako da. Heidiri etzaio inoiz Frankfurt gustatu, baina ezin zion inori esan debekatua zuen ta, horregatik jaikitzen zen lotan eta mamua zelakoan zeundeten denok. Ulertzen duzu, Clara? Aizu, aida. Heidi mendira itzultzen bada, eta ezin bada ona etorri. Zer, Clara? Bera etortzen ez bada, neo joango naiz ikustera, nola bizi den jakin nahi dut, nolakoak diren mendiak, joaten utziko didazu, ez da, aita? Hitzeman joaten utziko didazula, mesedez. Bai, Clara. Zeu joango zara beragana, ideia bikaina izan duzu. Hitzematen didazu? Bai, hitzematen dizut. Datorren udaberrian alpetara eramango zaitut txiki, tira esaiozu Heidiri. Egia da. Bai, horixe. Baina orain joaten utzi behar diogu. Konforme, Clara? Bai, joan dadila. Aizu, aita. Esan saski bat prestatzeko, opari batzuk egin nahi dizkiot Heidiri. Etxera itzultzean emango nizkiola agindu nion. Ondo. Ogi zuriak pelloren amonarentzat eta tabakoa aitonarentzat nire partetik eramango ditu. Bai, Clara. Aita! Alabatxa. Oso zintzoa zara. Zezeman jauna, detek esan du oso lanpetuta dagoela eta ezin dela Heidirekin joan. Ederki, Sebastian, orduan zeuk eramango duzu umea. Ni? Alpeetara? Bai, presta zaitez joateko. Bai, jauna. Aurrera! Clara! Clara! Azkenean bazoaz, Heidi. Barkatu, Clara. Nik eskatu behar dizut barkamena. Banekien mendira itzuli nahi zenuela. Neurekoia izan naiz ordea. Barkatu, Heidi. Clara, jo. Tori, zuretzat da, begiratu zer dagoen barruan. Ogi zuria! Ogi zuriak! Ogia monarentzat eta tabako aitonarentzat, Mil esker, Clara. Sebastiani esango diot beste saski bat ere betetzeko. Hau eixek zapi politak zenbat gauza. Eta hau zer da? Oso polita da. Mil esker zure opariengatik, Clara. Oso ondo ematen dizu, eta ondo doakio zure soinekoari. Bai, baina...
Badakit nahiago duzula zeurea, baina akpel hori zahartua dago oso. Zuk uste? Eraman nahi baduzu, sartzazu maletan. Eraman egingo dut. Clara, eskerrik asko guztiagatik. Zaindu zeure burua, eta gogoratu nitaz mendian zaudenean. Esan, Clara, ez zara oso bakarrik egongo? Zure falta sentituko dut, baina enaiz bakarrik egongo. Aitak esan dit ahalik eta denbora gehiena egongo dela nirekin. Gainera ez usteko handi bat dut zuretzat. Bai! Aitak hitzeman dit zure mendiz zoragarrietara joango garela datorren udaberrian. Benetan hau poza, Clara! Hau poza! Horrela enaiz horren triste sentituko, Heidi. Clara! Heidi. Ai, Claratxo. Heidi. Zaindu zeure burua. Bai. Tori gutu nau. Oso garrantzitsua da, eman aitonari iritsi bezain laster. Bai. Favorez. Seseman jauna esango diozu sendagileari mila esker nire partetik? Bai, esango diot. Johan, aurrera. Agur, Clara, zure zain egongo naiz. Agur, Heidi. Heidi. Heidi, agur! Zu ikustera joango naiz! Idatzi, Heidi! Zure zain egongo naiz, Clara! Heidi! Clara! Mendira bidean, Heidik, Aitona, Pello, Amona eta Untzak ditu gogoan. Galdutakotzat eman zituen gauza eta kontu ugari ditu gogoan. Poz-pozik dago, eta Clara ustean sentitu duen atxekabea arintzen doa Frankfurtatzean utziala.夢にまで見続けたアルムの山へ返してもらえることになったハイジは大喜びです。仲良しのクララと別れることはとても辛いことでしたが、汽車がフランクフルトを離れると、もうハイジの胸にはおじいさんやペーター、おばあさんやユキちゃんたち、それにアルムの大自然が懐かしく思い出され、山がもうすぐそこに見えてくるようでした。次回は懐かしの山へ。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.